Guazen orain, Bonoloto kinielako zenbakiekin. Hauezek dira aste honetakoak. 18, 54. Ez dago batera gaizki. 31, 2. Bai, jauna, zein horrela. Barkatu jaun Andereak, baina Bonolotoko azken zenbakia esatean errakuntza bat izan dugu. Ez da 27, 37 baizik. Nola? 37? Azken zenbakia 37 da. Bai, 37 behar. Banoa! Egunon, jauna. Aurrera. Ea, konta zara zuen zein den zuen arazoa. Orain ulertu. Orain ulertu. Kutsa berean esan du, ezta? Bai, berdea. Zein errazo esan den mozono horri eruzera egitea da. Aizu! Kutsa berean! Nahiko da, baina zuek zein ziren itxuak? Bai. Eta ez da duzen. Banoa, itxaron. Zein den zuen arazoa? Begi biztan dago gertatzen zaiguna, besori gabe jaio ginen eta pena handia du horregatik. Eta zergatik emango dizuet diru? Gaur egon, beso eta esko inteligentek behartzen dituzte, baina oso garraztiak dira. Horretan erabeliko genuke dirua. Txaro. Nire ametsik handiena motorista izatea da. Ez dugu ezin entzuten, hitz egin pizka bat ozenago. Kontatzeko zuen arazoa, arazo bat! Nahiko da, nahiko da! Jaiotzatik gorrak gara, eta ia ez dugu ezer entzuten. Diru horrekin, medikurik onenekin, operazio bat egingo genuke, baina oso garestia da. Ongi da, konta ezatazue zuen arazoa. Bege biztan dago gertatzen zaiguna jaiozatik errena gara eta pena handia dugu horregatik. Eta zertarako emango dizuet dirua? Hankarte bizalak erosiko dugu eta medikurik onenei txeko zango dugu. Ongi da, konbetitzen dauzue, dirua zoi emango dizuet. Kutsa berde horretan dago gorreta. Arezazue zuen enpresa kanabis eta joan beharrak dut. Eta horra... Ederki entzuten dut. Utuak! Hitz egiten ari naiz. Beso motzak ez noski? Errenak akaso?